Clic. Itzulera. Egunon. Egunon? Astelen goiz batean? Oh, gakazarra! Ez dute inoiz konpondu behar. Gutxienez, 10 urte dira zulo hostia hori hor dagoela. Joder! Oso, aterpea zertara. Total, hiru egunetik bitan bakarrik egiten du eutia den. Oh, listo! Pazientzia handikoa naiz, baina lortu duzuen inazkatzea. Non dago alkatea, eh? Herri zikin honetan arduradunen bat egongo da, ez? Ba, usartu dadila, ona etorri eta ni entzutera! Zu ere bazara arduraduna! Zer? Entzun duzuna? Ardura badela zurea ere! Zertzara, zinegotzi bat, ba entzun ondo! Ez, fidatu nirekin, Nekane! Gauza bat erakutsiko dizut! Azkar, denbora gutxi daukagu! Beno, baina lanera eramango nauzu, ez da? Os ondo, etxean gaude berriro, eta orain binekane gara. Eta zer? Kontua ez da non gauden, noiz gauden baizik! Ondo kalkulatu badut, 2018an gaude. 2018ko maiatzaren 14an. Ez dok, 13. Egia, bai, 13. Herritarren ekarpenak jasotzeko prozesu parte hartzailearen azken neguna. Gogoratzen duzu, parte hartzekoa zinen, baina jolasten hasi zinen, partida bat, gero beste bat, gero azkena, Bai, bueno. Eta azkenean, kale. Ea dok, kontua da, niri asanbladak, ekonomia, soziala eraldatzen... Ulertzen didazu. Euria ari zuen gainera. Online egiteko aukera ere bazegoen. 2018an. Bai, eta orain ere bai. Bueno, orain 2021an esan nahi dut. Baina gauza horiek... oso komplikatuak izaten dira. Bat ere ez! Nahi duenak proposamenak egiten ditu. Gero, bideragarriak diren aztertzen du aditu talde batek. Eta hala baldin badira, jarraian onenak bozkatzeko aukera dugu herritarrok. Hori da dena, onartuz gero, tatxan! Zuloa, konponduta, edo autobus geltokia, edo nahi duzuna! Ja, baina orain beranduegi da, ezta? Ez pa! Horregatik ekarri zaitut egun honetara! Bigarren aukera bat emateko! Oh, ze ondo, baina hori baino lehen partidatxo bat... broma da, motel. Ea ba, lehenengo zuloarena. Eta orain geltokiarena. Prest, bukatuta? Bai, bidalita! Kaka! Dok, hortzaude? Joan gaitezke minutu batzuk atzerago. Uste dut autobusa galdu dudala. Dok! Egin klik, eta hartu parte zure herria hobetzeko.